Argi oiarrek jo dute, eguna sentitu dute. Argi oiarrek jo dute, eguna sentitu dute. Itxelenera bide bat, jondortzenera beste bat. Itxelenera bide bat, jondortzenera beste bat. Oien binen bitartean, sortura grazia honen bat. Oien binen bitartean, sortura grazia honen bat. Sordu dau ba, sordu dau. Bai, egia esan, nobe baintxe etorriko bat zina. Beldur naiz, banda aparta telebista kateko erreportari hauekin. Ez ote direma euskal hizketa txukun bat egiten egun beharrean, tabernetan galduko. Ai, ama! Grabetan abilela. Beste plano bat hartu bikot. Kagoela mar. Guesa, venga. Kaixo, hemen gaituzue, Euskal Liburu eta Disko Azokan. 50. edizio honetan munduari erakutsi nahi diogu Euskarak nolako garrantzia duen eta horregatik ekitaldi ezberdinetara joango gara. Bertako jendea ikusi zertan dabilan. Bueno, gerarte! Majaderu, Eta horrela ezagutuko du munduak zer den euskaldun izatea. Gurekin Bernardo Atxaga daukagu gaurkoan eta galdera simple bat egin nahi diogu. Ze ordutan oraintxe bertan? Ze ordutan gauden? Bain gaude 5:05. Bezela, nien edo zetan zabiz? Oraingoan, Zeiedra taldea daukagu gurekin, hauren postu ambulantea, ambulantea ez da, berez, baina bertan jarri dute. Eta galdatzea nahi genieke, ia superrentak nola dioazen. Ondo, gure Don Manta bertartzeko ondo dioaz. Bai. Gota, beste bat. Bai. Musika mundura hurbilduz, Niña Coyote eta Chico Tornado ditugu. Eta beraiei galdetu nahi genieke, zer uste duzue hor McDonald'sen logoa ikusita? Zer ez? Uste du arratoi asko dagoela Durango aldetik eta karo, arari guzti horri irtera bat eman martzen. Oso profunda. Eskerrik asko. Hemen Labazu eta Ane ditugu, eta Ane Labazuren representante bezala. Diska Labazuk nosatara duen esango digu. Nosatara du Labazu disko? Badeitu, atera zituen gauza batzuk, atera zituen gauza batzuk, mistei bat bezala, ez eta aterazun disko ofizialki. Aires bida, aterazun martzoa. Eta ez baduzu ikusi edo entzun, direkotan atorri barzki. Horrela. Zer, deskantuen ala? Bintxen, naranje jaten etxik ostezu, ez? Hemen Gorka Urbizu daukagu gurekin eta Gorka, nola dijoaz salmentak?
gantxe etorri naiz eta gotu flojo txakar. Garra? Baina argazkiak, kopurgak, zenbat? Argazkiak minutuko 60 hola. Ba, balan jarraitu, Vale. Ez zaitez joan oraindik. Ez zaitez urrundiganik. Bueno, eta eguna bukatzeko, ahotsenean izaten diren kontzertuetara etortzea komeni da, eta ikus dezagun bertan ze giro den, esan litekenez, giro oso ona baitago. Pasea, esan gabizi ba. Ondo. Hemen gabiz? Ba, noan zazoizie? Ba hori, munduari buelta moten. Venga, Venga, gracias.